Kaixo, gauren Sabor de Casa errezeta hauek izango dira erabiliko ditugun osagaiak. Lehenengoz, ontzi batean arrautsak botako ditugu. Gero, irina gehituko dugu, ondoren esnea botako dugu, eta gero olio pixka bat botako dugu eta guztia. Azkenik, azukre pote bat gehituko dugu eta dena ondo nahastuko dugu. Orain, sartagina hartuko dugu, eta olio pixka bat jarriko diogu. Soberan geratzen den olioa beste ontzi batean utziko dugu. Ondoren, egin dugun nahasketa sartaginera botako dugu, eta ondo kontrolatuko dugu, prestatzen den bitartean. Minutu batzuk pasata alde bat eginda dagoenean buelta emango diogu. Beste aldea ere arte utziko dugu. Prest dagoenean sartaginetik aterako dugu, eta gainetik siropea edo nahi ditugun topinak jarriko ditugu. Eta hau izan da guztia, espero dugu zuen gustokoa izatea.